Kaixo, fisika kuantikoarekin bukatzeko, alde teorikoa gero ariketaren bat bideoan baita egingo dugu, dudak ebatzi ahal izateko. Erabilera batzuk aipatuko ditugu. Horrela ezagunenak bada zelula fotoelektrikoa, bai, danok daukagu halako kalkuladora bat edo ikusi dugu nola egiten duten lan. Ez dugu sakonki honen inguruan hitz egingo, efektu fotoelektrikoa ezagutzen dugulako, badakigu nondik etorri egiten zaigun korronte elektrikoa kasu horretan. Nanoteknologiaren kasuan, nanoteknologian egiten da lan bat eta 100 nanometro, 10⁻⁹ metro da nanometro bat, tamaina hori duten partikulekin. Izan daitezke molekulak, horretan fisika kuantikoa beharrezkoa da, ez da makroskopikoa, bale? Esan dugu, honen oinarria da fisika klasikoa makroskopikoki erabilgarria dela, baina heltzen garenean ja tamaina txiki batzuetara fisika klasikoak ez du balio, eta orduan fisika kuantikoa erabili behar dugu. Laser famatuak, azken finean laser izenak esan nahi du Light Amplification by Stimulated Emission of Radiation. Orduan ikusi dugu, zer gertatzen den energiarekin eta materiarekin lan egiten badugu, bai? Liburuan duzue azalduta nola egiten den lan laser bat lortzeko, un poco de cotilleo izan daiteke, bale? Selektibitatean ez dute alakorik eskatzen, hasi norbait jakin nahi badu, jakin bardan bakarra selektibitaterako efektu fotoelektrikoa da, eta mikroskopio elektronikoa. Horretan elektroiak bota egiten dira, eta elektroiak dituzten interakzioak ikusita irudi bat egiten da modu digitalean. Honekin ez da begiarekin edo optika geometrikoan ikasi dugun lupa edo mikroskopioan gertatzen dena. Gertatu, hemen gertatzen dena da, elektroiek duten interakzioa ulertu egiten da eta gero irudi bat sortzen da modu digitalean. Koloreak eman daitezke, liburuan duzu irakurri nahi baduzu. Fisika kuantikoak erabilera nahikotzen ditu geure eguneroko bizitzan. Orduan, honekin teoria bukatzen dugu. Begiratu ondo bideoak eta dudak baldin badituzue, badakizue. Klasean galdetu edo email bat bidali edo dana dalakoa.